Zer moduz, lagunok, ongi etorri Itzaro saiora. Larunbatero bezala gaur ere euskararen inguruko berriak zabalduko dizkizuegu. Hasteko gaur ikusiko duguna aurreratuko dizuegu. Gure lehen erreportaiak euskara bultzatzeko sortu diren elkarteak izango ditu aztergai. Euskara elkarte guztiak bilduko dituen elkartea sortzekotan dira, oraingo hontan. Albiste laburretan bat nabarmenduko dugu, besteen gainetik. Eluiar Zientzia eta Teknika aldizkariak 100. zenbakia kaleratu du. Gaurko gonbidatua Alberto Inurrategi mendizalea da. 15 eguneko tartean 8.000 metroko 2 mendi igo ondoren, Inurrategi anaiek badakite hurrengo erronka zein izango den. Astero bezala izen batzuk ekarriko dizkizuegu. Aste honetan Josun Aristondo eta Bernardo Atxaga. Lapurtar gehienak, Baionak, Angeluk eta Miarritzek osatzen duten triangeluan bizi dira. Bigarren erreportaiak Lapurdiko kostaldera eramango gaitu. Eta kutxazain automatikoak euskaraz nola erabili erakutsiko dizuegu. Euskal Liburu, disko eta bideoen artean izan diren azken nobedadeak ere izango dituzue. Eta ekin egingo diogu. Azken urteotan euskara bultzatzeko helburua duten elkarte asko sortu dira Euskal Herrian. Lan handia egiten ari dira euskararen alde. Orain ordea elkarte guztiak bilduko duen elkargoa sortu nahi dute. Goazen xehetasun horiek jakitera. Euskarak laguntza handia jaso duan eta hemen, Euskal Herriko zenbait herritan barrena sortu diren euskara elkarteetatik. Izan ere denak euskara bultzatzeko asmoarekin sortu dira. Dagoeneko 58 elkarte daude Euskal Herrian zabaldurik eta urtero ari dira gehiago sortzen. Gaur egun ezagutzen ditugun moduan euskara elkarteak orain 12 urte sortu ziren Arrasaten. Hainbat herritar elkartu eta Arrasate euskaldun dezagun edo AED elkartea sortzea erabaki zuten. AED jendea biltzeko, lan egiteko, mentalizatzeko eta akuilu izateko sortu zen. Arrasaten bezalaxe Tolosan Galtzaundi eratu zen. Galtzaundi sortzeko 80. urteko hasieran hasi ginen, helburua zen orokorrean esan da euskararen erabilpena sustatzea eta euskal kultura indartzea, eta kontutan hartu behar da azken batean, edozein hizkuntz komunitatek bizirauteko hizkuntzarekiko leialtasuna izan behar dutela. Eta horri begira konturatzen ginen, Tolosan administrazioan, irakaskuntzan, elkartetan hainbat aurrera pauso eman ziren, baina euskara batzordea eta euskara zerbitzua egotea etzan nahikoan, giza sare bat behartzan hoien lana eta herri ekimen edo gizarte ekimenetik sortzenan lan hori zabaldu alizateko. 5 urte joan dira geroztik. Gaur Galtzaundik 300 bazkide ditu eta 24 milioi pesetako aurrekontua. Herrialde askotan AED eta Galtzaundi moduko taldeak sortu dira euskararen alde lan egiteko. Lehen esan dugun bezala, Euskal Herrian 58 elkarte ari dira lanean. Hauetariko 22 Gipuzkoan daude. 17 Bizkaian, 11 Nafarroan, 4 Araban eta beste 4 Lapurdin. Ulertzekoa den moduan gehienak Gipuzkoan daude. Hiriburuetara ere iritsi dira. Gasteizen Geu eta Bagare sortu ziren. Donostian Bagera. Iruñean Zaldiko Maldiko. Baionan aldiz, Baionan euskaraz bizi. Bilbon ere 5 elkarte daude auzoetan, banaturik. 12 urte hauetan lan isila eta handia egin dute euskara elkarteek beren herrietan. Manik labur bildu izango nuke, batzen gaituena, euskaldunok banatzen gaituena baino askoz ere gehiago dela, ikasi egin dugula eta praktikan jarri egiten dugula. Hori nola ikusten da praktikan? Batetik ahalegin handia eginda herri elkarteetatik euskara batzordeak eta gabinete teknikoak sortu gabeko tokietan osatzeko. Horrekin batera, hor daude, herri komunikabideak, dagoeneko 57 herritan martxan jarritea daudenak, inoiz baino irakurle gehiagorekin. Hor daude, euskararen hitzarmenak eta hainbat herritan hainbat modutara jarri direna martxan, eta arlo berrietara euskararen erabilera zabaltzeko bidea egiten dutenak. Aipatzeko aldi berean, herri elkarte askotan aurrekin eta aisialdiaren baitan egiten ari dena ahalegina, zein familia euskaldunetako aurrekin, zein familia erdeldunetako aurrekin, eta horrek ematen dituen emaitzak. Eta aipagarria da, sentsibilizazio lanari eta dagozkion lan guztiak, ezta? Bai matrikulazio kanpainak,
zein lan munduan euskara integratzeko ahaleginak. Azkenean, laburbilduz, zango nuke gure ametsa eta gauzaten ari dan apurka-apurka, hoixe dela, herri erdoldun baten barruan hastea herri euskaldun bat osatzen. Deba garaian diharduten sei taldeak izan ezik, hauek debagune koordinakundea sortu baizuten, gainerako elkarteak bakoitza bere kaxa ebili da lanean. Laizter amai daiteke hori ordea. Tolosako galtzaundik deituta Euskara Elkarteko 2 bilera egin dira, helburu nagusi batekin. Euskara Elkarteen topagunea sortzea. Topagunea edo nolabait deitu dugun horren egiteko nagusia litzateke gaur egungo Euskara Elkartei laguntza ematea, hoiek indartzea, azken batean helburu gutxitan izan da mikroak elikatzea eta ez makro bat antolatzea. Eta horretarako zerbitzuak eskaini herrietako elkarteei aholkularitza eman esango genuke, bestetik egiteko izango luke baita solaskidetza izatea gainerako erakundeen aurrean, ez euskalgintzakoak nahiz administrazio erakundeen aurrean, eta nahi duguna da topagune horren bidez gaur egun dagoen isolamendua, atomizazioa guzti hori gainditzea. Gaia jorratzen ari den talde eragile bat ari da lanean. Dena aurreikusita dagoen bezala badoa, datorren udaberrian Euskal Herriko Euskara Elkarteen topagunea errealitatea izan liteke. Handik aurrera ere tinko segituko dute lanean euskararen alde. Elhuyar Zientzia eta Teknika aldizkariak 100. zenbakia argitaratu du. Donostiako ingeniari eskolako zenbait ikasle euskaltzaleren emaitza izan zen. Helburu bat zuten, euskara zientziaren plazara ateratzea. Garai latzak ziren ordea, euskara gai horietan trebatu gabeko hizkuntza, idazleak ere beste horren beste eta bitartekorik apenas. 11 urte beranduago aldaketa handiak etorri zitzaizkion. 2 argitalpen sortu ziren orduan. Ordura arteko formatua ikerkuntzari buruzko artikulu sakonak argitaratzeko erabiliko zen. Publiko zabalari begira ostera, Elhuyar Zientzia eta Teknika kaleratu zen. Zientzia eta Teknikaren zabalkunderako aldizkari estandarra. Ordura arte idazlea trebatzea zen gure helburua, handik aurrera irakurleak bihurtu ziren gure jomuga. Horretarako aldizkaria erabat aldatu genuen, itxura aldetikan, aldaketa banatu egin genuen aldizkaria ataletan, eta alderdi grafikoari garrantzia handia eman genion. Horrekin batera gainera gehitu genion idazteko era leuntzea. Horrela aldan jende gehiena iristeko. Emaitzak begibistakoak izan ziren. Hilabete gutxiren bueltan, Elhuyar aldizkariak bikoiztu egin zuen harpidedunen kopurua. Harrezkero ere aldaketa sakonagoak egin dituzte, beti ere aldizkaria interesgarriagoa izate aldera. Arantzazuko fraiek bestalde ateratzen duten egutegiak 50 urte bete ditu. Euskaraz egiten diren normako egutegien artean zaharrena da Arantzazuko hau. Xehetasun eta jakingarri asko agertzen dira egutegian. Erlijioarekin zerikusia dutenak, Euskal Herriaren gainekoak, txisteak, esaera zarrak, denetatik apur bat. Urtero 10.000 inguru saltzen ditu. Euskaltzaindiak argitara eman du iaz Leioan egin zuen 13. biltzarreko dokumentazio guztia biltzen duen liburua. Euskara bildumaren barruan datorren liburu mardul horretan biltzarrean irakurri ziren txosten guztiak datoz, baita euskaltzaindiak berak egin zuen adierazpena ere. 13. biltzarrak garrantzia handia izan zuen euskararen batasunaren bidean. Egin zenetik euskaltzaindiak 54 arau plazaratu ditu euskararen batasunari dagozkionak denak. Hasi da festaroa 85. Hemendik eta udaberria bitartean Donostiak euskal kantaren ordezkari sorta interesgarria hartuko du. Hala da bai, Benito Lertxundiren ostean, berak ireki baitzuen aurtengo festaroa, Mikel Laboa, Xabier Lete, Niko Etxar, Gari, Mikel Marquez eta Mikel Errazkin, abeslariren txanda izango da. Horrezaz gain, Elkanoren semeak musikala eta Lizardi poetaren inguruko errezitala emango dira. Jaialdi guzti hauek Victoria Eugenia antzokian izango dira. Eta orain bereziki pozten gaituen berri bat. Bernardo Atxagaren behi euskaldun baten memoriak Alemaniako libururik salduenen eta gomendatuenen zerrendan dago. Bai, halaxe da. Bernardo Atxaga Frankfurteko nazioarteko liburu azokan izan zen behi euskaldun baten memoriak liburuaren alemanezko bertsioaren aurkezpena egiteko. Harrera ezin hobea izan du, editoren gomendioetan eta liburu salduenen zerrendako 7. tokian jarri baita. Alemani erasko bertsioa Lu Hermesek egin du, zuzenean euskeratik gainera.
behi euskaldun baten memoriak 9 hizkuntzetara itzulia da dagoeneko. Munduan zehar barreiaturik dauden Euskal Etxeen lehenengo mundu biltzarra egingo da datorren azaroan Gasteizen. Euskal Etxeetako 60 ordezkari lehenengo aldiz bilduko dira Gasteizen azaroaren 2. astean. Lehen biltzar honetan, Euskal Etxeen etorkizunaz eztabaidatuko da alde batetik, euskarak eta euskal kulturak betelezaken tokiaz eta azkenik euskaldunen proiektzioaz munduan. Biltzarraren amaieran 4 urterako egitasmoa aterako da. Elkarrizketaren ordua da orain. Aintzanek mendizale ospetsu bat ekarri du gaur gure saiora. Bai, alaxe da, Alberto Inurrategik ez du aurkezpen handiegirik behar. Azken aldi hontan, bera eta bere anaia Feliz denon ahotan ibili dira. 15 egunen bueltan, 2 zortzibilako lortu dituztelako, txoiu eta lotze. Eta gainera datorren urterako, hau da udaberrirako kantzen junga dute helburu. Ongi etorri, Alberto. Eskerrik asko. Eta lehenik eta behin zorionak lortutako valentriagatik. Esker. Zer dute Inurrategi anaiek bestek ez duten oihartzuna bere ganatzeko? Batetik uste dute suerte asko eduki duela oin arteko proiektuetan, eta bestalde uste dut lan asko dauela guzti honen atzetik, eta lan horren reflejua dala hau ez. Eta gero azkenengo urtetako espedizio honeitan kutxa eta EITB-en laguntza izan duenez, kalera begira ere lan politxain ja, eta uste dut hor reflejatzen dela. Benetan hain desberdinak die, Alberto eta Feliz? Bai, bakoitzak daukagu bere izakera eta nahiko izakera desberdina ez. Gertatzen da, eta suerte esan bida mendira begira ez garala hain desberdinak eta zela bai ondo koordinatzen dauela eta gure alde dauen gauza badala ez. Zuk, Alberto, lehen lan itzen zendu lantegin batian eta lana itzen zendu, zer dala eta lan uste hori? Bai, batek aguantatzen dau ez, bizitza erritmo gogor hori ez, 3-4 urtetan ez, baina iristen daia momentu bat, proiektuak gero eta zailagoak diela, exigentzia gehiago eskatzen daue, eta azkenien erabaki bat hartu dira ez, edo mendira joateko moduak aldatu, edo lanian eszedentzia bat eskatu ez. Eta nire kasuan, bigarren hori izan zen erabaki ez. Orduan, 3 errelebotan nintzen zendun gainera lana, eta gero izugarrezko entrenamentu gogorrak, nolabait espedizioak heltzen zienien. Nondik hain metodiko izateko indar hori? Ilusioa batez bez, mendira joateko ilusio hori eta gogo hori ez. Eta gero, onartu dira baita, joan garenetan betik itzuli garela tontorrakin eta horrek animaten zaitu urrengo espediziora begira injarrak ataratzen eta martxa hortan jarraitzen ez. Baina lehen esan duten moduen, modu hortara urte gutxi batzuk besteik ezin die aguantatu. Zu, Alberto, eta zuri bakardadia guztetak jatzun moduan mendizai dagokionien, nola adibidez Himalaiaren masifikazioa hor daude txoiu aurten lortu duzuen gailurra eta Everesta guztiz esaten duten masifikatuak daudela bide horiek. Nola sentitzen zara adibidez aurten txoiu egiterakoan? Aurten suerte honeko ibili gare aspektu hortatik txoiuko beko kanpamentuen bakarrik itzen eta gero behin erabaki gauenien bide aldatzea eta bide normala erabiltzea, han be suertez, ondion inorre mendira arrimatu gabe aurkitu gauen, eta bide guztian bakarrik ibili ditzen ez. Eta balorazio bat itxerak orduen, guretzako asko positiboa da, mendixen norberak irekitzia bidea, eta ez dakit nola baiteko bakardade, edo impresio hori bintzate sentitzia ez. Eta gero losera begira, hanbe suerte asko izan duz, normalian loseko beko kampamentua esan bida Everesteko beko kampamentuan komuna dela, berdina da,
eta urten suertez, oso urte gutxitan gertatu da ez, oso espedizio gutxi juntatu gare bertan, korear batzuk, eta gero Juan eta Juaniton Arabako espedizioa eta gurea ez. Eta hortaz, esan behar da baita koreano hauek Everestera zijoazela, bide zail batetik, eta hortaz, ez dakit, jendetzaren problema hori ez dugu aurkitu ez, eta loseko bide hortan be, bakarrik ibili gare, eta aspektu horretatik oso gustora ez. Gustora benetan. Eta adibidez, espedizioa prestatzeko orduan makina bat gestio eta ordu sartu behar dira. Euskerak badauko gestio horietan ondino lekuik? Bai, badauka lekua, baina guta patrozinatzaile horrein arteko tratua, ez da euskara eta mendia kine lotzen dan tratu bat, ez da dirua eta mendia ez. Eta hortaz, ez dakit, zenbait kasutan euskara erabiltzen da, adibidez, azkenengo urteotan kutsa daukagunez laguntzaile moduan, beraiekin tratua guztiz euskalduna izaten da, baina badaz beste zenbait kasu euskara ez da erabiltzen, zoritxarrez. Eta mendira hueltatuz, beko kanpamentuan zer egiten dozue, irakurri, uste barriketan be ugari egiten dozuela. Batez aspertu egiten da, ez, asko. Denbora asko izaten da eta luze joaten da, ez. Eta hortaz, asperraldi horrek apur bat gainetik entzeko, batez be, irakurri musika entzun, eta gero aurten moduan ez, Juan eta Juaniton konpainiekin kontatu ala izan ezkero behintzat, mus partida batzuk jokatzeko aukera ematen dago, eta bastakit tertulia dexente egiten da, ez. Zer irakurtzen duzu, izen bat? Normalian, esan bida oso irakurtzi ez dala gure afizio fuertia ez, urte guztian ez dugu aukeraik izaten, eta aldatetik aukeria, eta gero afizio handiritu ez daukagu ez, letra impresoari, baina aprobetxatzen dugu espediziotako tarte honeik urteko lau novelak irakurtzeko ez. Eta urtengo kasuan, apur bat novela bat irakurri dut, eta gero beste Everesteari buruzko beste liburu bat. Alberto eta Felizen helburua zein da 14 klubean sartzia, ala nolabait mendi txiki hauekin gozatzen hastia. Zan gaizki egongo ez, klub hortan sartzia. Edozen modutan ez da planteatzen dauen linea ez. Momentuz uste dugu, 5.000 eukitza bakarrik dinamika hortan sartzia arriskutsu badala ez. Eta nahiago dugu oinarte ekarri dauen martxa jarraitzia ez. Komeni jakunien mendira joan, edo aldanien, eta gustoko gauzak egin ez. Eta saiatuko gare, oinarte moduen, guretzako bentsat personalki gauza motibatuko gaituen gauzak iten, alba da betik espedizio bakoitzian alegintxo batin gauza berriak probatzen, edo metodo berriak probatzen ez, eta ilusio horrekin jarraitzen. Nun dago, Alberto, mendian lehia eta gustoaren arteko muga hori? Nahiko galdera zaila ez erantzuteko ez. Lehia betik ematen da ez. Nahi ala ez, nik uste dut mendizaliok ere badaukaguela kompetitibidade pixkat ez. Eta hortik pasatu behar da ez. Hor dau eta alartu dira. Eta gero bakoitzak dauka bere izakera eta bakoitzak eramaten du bere modura ez. Eta ez dakit beste galdera nola zen, lehia eta... Lehia ala gustoa. Eta gustoa... Nun dauen muga hori. Ezke gustoa ere, askotan ezin da gustoa egin, ze espedizio bat normalean saldo egin behar izaten da ez. Eta saltzeko salgarria izan dira. Eta hortaz gustoko mendi bat aukeratzeko be, askotan oztopuak izaten dira ez, kaso ez talako salgarria ez. Hortaz, pixkat aspektu bi horri begiratu bidie eta ekilibratu eta modu aurkitu. Gustoz lortutako gailurra ekarri dizuela datorren urtean Kantzen Joan galdetik. Eskerrik asko. Mila esker zuen.
Aste honetan ere nabarmenduko dizkizuegu izen batzuk. Hasteko Josune Aristondorena. Irakasle eta kimikari ondarrutarrau abeko zuzendari berria da. Derioko irakasle eskolako irakaslea eta Lauro ikastolako zuzendari pedagogikoa izan da. Azken urte erdian euskara sustatzeko zuzendaria izan da Eusko Jaurlaritzako kultura sailan. Eta bigarren izena Bernardo Atxaga dugu. Pirinio Atlantiarrak. Lehendik beste sari batzuk ere jasoak ditu Atxagak. Adibidez, Espainiako literatur sari nazionala, Frantziako Milpaz saria eta Euskadi saria, besteak beste. Eta gaurko bigarren erreportaian, iparraldean dagoen Lapurdiko kostaldera joango gara. Jakin dezagun, euskarak zer egoera bizi duen Lapurdiko alde horretan. Itxasegia edo kostaldia dugu erdaldunena iparraldeko lur eremuan. Euskara biziko bada ordea, ezinbestekoa da Baiona, Angelu eta Miarritzek osatzen duten herrialdea euskalduntzea. Horretan dihardute Euskal Kultur Erakundea eta Euskal Konfederazioa. Euskararen egoerari buruz beraz kostaldean egan behar da egoera larria dela. Euskararen presentzia oso murritza da. Baina hala ere aldaketa batzu nabaritzen dira. Ikusten dira Donibane Lohitzuneko herri batean bezala ikusten dira gaur egun bide zein alakaintza batzu euskaraz, frantsesaren ondoan, baina ikusten da ere adibidez ikastola berri bat Miarritzen. Eta euskaltzaindiare kokatuko da ofizialki Baiona alde horretan. Beraz, ikusten da hala ere onarpen bide luze horretan seinale importante batzuk kostaldean ere euskararen bultzapenerako. Nik uste dut gizartearen maila guztietan euskal kulturari buruzko onarpen hori garatu dela. Ez da inor aurkitzen gaur egun kalean edo eganen duenik euskal kulturak ez du etorkizunik, ez du merezi ardura gaitezen euskal kulturaz. Nik uste dut hori, onarpen hori gutxienez hitzetan egina dagoela, gero horretan beste gauzarita. Frantziako legediaren arabera onartua, Euskal Erakundearen elkartea 90 udaran sortu zen euskara eta euskal kultura bultzatzeko montatua. Bere ekintza ipar Euskal Herri osora zabaltzen duelarik. 90ean sortu zen Euskal Kultura Erakundea eta izenak esaten nuen bezala euskal kultura bultzatzeko hemen iparraldean finkatua eta eraikia izan den tresna da. Eta hori sail guztietan, gana baita literatura, kantua, musika, ondare, artegintza, euskal gintza ere noski. Gana baita erakaskuntza aparte, euskararen promozioa, euskara gizartean, euskararen presentzia gizartean hain zuzen bultzatzea dudarik gabe. Joan deneko ekainaren 17an, iparraldeko elkarte guztiei dei bat zabaldu zitzaien biltzar orokor batean batu zitezen. Ondorioz, pertsona, elkarte eta federazioen arteko konfederazio bati eman zitzaion onespena. Euskal Konfederazioa sortua zen. Euskal Konfederazioa da batasun bat. Sortu berria dena, ekainean, aurtengo ekainaren 17an sortua, eta batasun horrek elgarretaratu nahi ditu iparraldeko euskal elkarte gehienak, edo albalitz guziak. Euskaraz, egun baleko hiru euskal irratiak, gure irratia Siberoko Botza eta Iruliko irratiak egin duten lana eta duten eragina prozesu horretan. Badira komunikabide batzu herri irratiak adibidez, lan handia egiten dutenak euskararen eta euskal kulturaren alde. Horien iraupena behar da segustatu ere. Izamena, kazetaritzan herria bezalako aldizkari batek lan asko egin duela eta egiten ari duela. Eta nara berri da ere, telebista saila hartzen manima da. Alde batetik zerbitzu publikoa, bestalde batetik egoaldeko euskal telebista ere, iparaldeuntarik hurbildu direla. Gure iritziz ez aski, baina hala ere gauzak aldatu dira azken 5 urte hauetan. Iparraldeko eskola guztietan euskal erakaskuntza sartzea.
gaurko egunean ez baita hori egiten. Ikastolak egin duen lana urteetan errekonozitua izatea eta erakaskuntzaren sare bat bezala onartua izatea, nik uste dut aurrepauso oso importantea izan dela. Hala ere, ezin esan daiteke iparraldeko hezkuntza sisteman kezka falta direnik. Geroari begira, errealitatea kezkagarri baino ez da, jokamolde euskaltzaleak gurasoen aldetik ez badira gehitzen. Euskal Konfederazioak badaki jakin ere, ezer lortu nahi bada borroka nora eraman behar den. Frantziako instituzioekin hitz egiteko baita ere hurbilagokoekin, adibidez departamentuko instituzioekin, kontseilu orokorrarekin eta baita ere lugalde kontseiluarekin. Hegoaldeko instituzioekin ere esperantza dugu harremanetan sartzea. Geroari begira, olako eskema edo olako antolakuntza orokor batean hemengo prozesu guztiak sartzeko. Eta nik uste dut gogoeta hori oso importantea dela, eta badugu ere Euskal Herri osoari begira, eta bezagatik ez mundu osoari begira ere zer esanik. Euskal Departamentua egin artean ere konfederazioak beharko duela, behar bada beste molde batez jokatu, eta behar bada urrunagoko hautetxeekin ere beharko duela mintzatzen ikasi. Bidea ibiliz egiten omen da, eta iparraldeko etorkizunaz kezkati baina baikor agertu zaizkigu Txominegi eta Jean-Louis Laka. Etorkizun hori prestatzen joateko, Xirrista hilabetekaria 4 eta 8 urte arteko aurrei zuzenduriko euskarazko aldizkaria izan daiteke, adibide aproposa. Liburuei dagokienez gaiak argitaletxa kaleratu dituen liburuetatik hauxe aurkeztuko dizuegu. Evoluzioari buruzko gogoeta du izena. Darwinzaleak zaretenok baduzue zer irakurri. Eta orain dela gutxi euskaraz atera den bideo bat ondoren. Periko eta Benjamin Untxien ipuina. Ba euren bila. Hemen da, Josefina. Eta zorionez onik dago. Eta bukatzeko aurreko saioan iragarri genizuen bezala, euskara erabiliz kutxazainetik dirua nola atera erakutsiko dizuegu. Gizakiak eta makinak askotan dugu elkarrekin hitz egiteko beharra. Dirua atera nahi dugunean esate baterako. Euskal Herriko aurrezki kutxa eta banketxe guztiek euskara erabiltzeko aukera ematen digute. Kasu honetan, txartela egiterakoan, bezeroak euskara aukeratu zuen kutxazainan erabiltzeko. Hori dela eta, eraiketa guztiak euskaraz egiten ditu, eroso asko. Zuri erdara ateratzen bazaizu eta euskaraz aritzeko prest bazaude, hizkuntza aldatu eta kito. Jaun Andreok, agur esateko ordua iritsi zaigu. Gogoratu astero hemen izango gaituzuela euskararen berri ematen. Gaurko saioa zuen gustokoa izango zelakoan, besterik ez. Agur eta datorren astera arte. Ondo izan.